Mondragon STEAM Hub ikasleen STEAM bokazio eta asmo profesionalak piztea helburu duen ekimena da. Maila ezberdinetako ikastetxe, enpresa eta gizarte eragileen elkarlanaz baliatuz, ikasleen STEAM kompetentziak bultzatzea helburu duena. Beti ere, ikasle gazteengan arreta jarriz eta bereziki ikasle emakumeengan afokoa jarriz. Mondragon Unibertsitateak eta Mondragon Korporazioak sustatutako ekimena izanik Debagoienean du abiapuntua. Dagoeneko, Debagoieneko sarea osatuta dago eta ekintza batzuk burutu dira. Eta Goierri Fundazioarekin elkarlanean Goierriko Mondragon STEAM Hub sarea sortzen hasiak gara. Ekimen hau martxan jartzearen arrazoietako bada, txikitatik genero estereotipoek pisu handia daukiela STEM disziplinak aukeratzerako orduan. Gainera, ez, jakina da eta enpresak hala adierazten digute, ba STEM profesioen ogibideak beharrezkoak dira gaur egun eta bueno, horiek asetzeko balarri biltzen diela, ez? Baina gainera, hori ikusten da aldatuz joango dela eta are eta gehiago beharko ditugula, ez? Etorkizuneko lanpostu horretan profil hauek beharko ditugula. Generoari erreparatzen badiogu, arazoa areagotu egiten da, ez? Nesken kasuan, gai sozialak eta osasuneko arloak aukeratzen dituzte gehien bat, eta mutien kasuan teknologia, informatika eta robotika bezalako arloak. Bestalde, neskek STEAM profesioekiko daukaten autopertzepzioa mutiena baino baxuagoa da, ez? Hala adierazi digute Debagoienean eta Goierrin egindako diagnostikoen emaitzak. Adierazgarria iruditu zaigu STEAM profesionalen bizimoduari buruz galdetu zaienean, neskek puntuazio baxuagoa eman diotela, ez? Bizimodu horri mutiek baino. Beraz, bueno, badugu zer egin bideo honetan eta emakumeak, ez? STEAM profesioetara erakartzen. Ekimenaren bigarren urte honetan ataratako ondoriorik nagusiena da ikasleen STEAM bokazioak sustatzen jarraitu behar dugula eta horretarako eragile ezberdinen arteko sareak eta elkarlanak baliatzea oso aberasgarria dela. Mondragon STEAM Hub epe luzeko proiektu bat danez, etorkizunean Euskal Herrian zehar Mondragon STEAM Hub ezberdinak sortzen jarraituko dugu.